Desparekotasuna, pobrezia eta inklusio soziala ikastaroa antolatu du Nafarroako Unibertsitate Publikoak desparekotasun prozesuak nolakoak diren eta pobrezian daudenak integratzeko nolako trabak dituzten ikas dezazun. Gainera, aberastasuna herritar guztion artean hobeki banatzeko mekanismoak eta desparekotasunen aurkako politikak ulertuko dituzu. Horrela, lanean hasten zarenerako, jakinen duzu zein oztopok baztertzen duen jende behartsua, eta gauza izanen zara alakoak gizarteratzeko ekintzak diseinatzeko. Informa zaitez Unabarra.es webgunean.